Eusko Jaurlaritzak ja aurki debekatu nahi duelako zelaietan da, kirol zelaietan eta erretxea. Zuek uste duzu hori posible izango dela adibidez, Samamés eta Anoeta bezalako zelai irekietan ez erretxea? Bueno, holako beste jende daun lekuan da kontrolatzea ez da erretxea zanen, ez? Eta, bueno, frontoetan ja, badazki, ez dakit, labos urte edo, ja, debekatu dutela erretxea. Errespetatzen da frontoetan? Bueno, igandeetan da, jende asko da honin da, goiko aldin zorailuan eta... Batzuk tranpaiten duen? Bai, jende gazte asko dago, ez da, horren oikeri kontrolatzea heldu dire bazkaltzetik, kuata batzuk hartu, eta, bueno, generalin, lehenago ez alea akaso ez da erretzen, minio bai, uste dut segiten dena erretzen. Da zuen trabarik ez dizu egiten? Bueno, niri personalki ez dut ipozte, ni erretxalari naiz, aspalditikan. Zeu bazar erretxaile? Bai, ni aspalditikan, eta niri ez dut inportzen. Lehenako ohiturak Ibarren eta hori zaten ziren, ez? Bazkari bat hor nahin, eta, koarrilakin edo, kesea, kopa eta purua, ez? Hori Ibarren eta debekatu zutelikan, geroztik, jende asko ez da saltzen kontoietara, ez? Ez die juten? Ez. Jende, zuertan duzun bezala, fumadade soziala edo, igual, akaso, igande bakarrik erratzitu puro hori, ez? Nik batzuk esatzitut, behintzan, eraitan kuadriako batzuk, 70 urte inguruko dira, ordiziarra dira, eta Anoetan bakarrik erretzen du, eta ez balitz purongatik ez dut uste jungoriak genik, ze batzutan sufritzea, haik alperrik jungoriak. Puro erretzeko guten dira Anoeta. Oindik aurrera Anoetan behintzat, aulkiak libre egongo dira, ezta? Lege hau jartzen badut, ez dakit frontoitan nabaritzen dezuen debekua, baina pentsatzet batzuk oso edaditu dienak eta puro erretzen duenak bakarrik futbol zelaitan ohitura modu Anoetan, ian haik faltan botako du, eta jutea utziko diote, ez dakit ze pasakoan, baina... Nik dut hori dago, loturatu dagoela, ohiturara, ez? Zuetan duzu bezala, lehenagoko atxak eta hori, bere ohitura, guarrilakin da, eta bere purua erretzea, eta ez dakit, erretzea soziala dela, ez? Eta, oiken du ezkero, akaso igual, itxin ez dituko minio estatutan ere ezin da, eta ez dakit... Baina zaila dara, dudaipe zaila da, ze ondon zaudela, molestatzen du. Hori, egia da. Izili zauz, baiz, nu erretzaile zara? Entzuten hau, eta nik uste dut hemen hasieratik desberdin jo bidala nordan erretzaile eta nori guztetan jakon erretie. Ni ez dut uste erretzaile nazenik, baina no sepenien erretzie guztetan uste dut nintzata. Adibidez, futbolera enaiz jueten, baina pelota partidu batera jueten nintzen nien, guztura erretan aben. Urue. Lagunekin afei bat dauketen nien, oinez gara jueten tabernara, erretzen espadigu usten. Joaten gara, soziadera. Eta nik uste dut badauela jentie, ez dana erretzaile, baina larun bat gabetan, igande gauetan, igande arratzaldetan juten da futbolera, eta puru bat erretan. Eta hori da egiten duen esteso bakarra astentzea. Hori da. Normatiba hauek, egin da, egon biko laukie behintzat, osasunari begira. Hortik etorriko die honek norma. Claro, eske... Hortan zarte baldin gara, azken baten... Tabako bat, debekatu, hori da, eta azken baten aurrena bada, uste donik honen plangintza dela, erretzaile txarto ikusik egotiek, izartien. Ez da egit, oin arte, gizon bat, puru bat erretan, ez da egon txarto ikusik eta nahi da biena da, hemendik aurrera, erretzaile bat, erosen momentuten, txarto ikusik egotik. Baina ere, hipokresi galanta dago, ze erretzaileek aldi bere zergak ikaragarri ordantze ditu, Ze gaur egun Chester o Lucky edo pakete batek zen balio ditu, 5 euro? Malboroko Ia ardia zergatan dikoa. Orduan, aldi beren diru sarrerari ere, estatu eta gobernoi oso ondo etortzen zaie. Bitu. Eta aldi berean ere, hasidia kioskotan, liburutegitan, eta edozein txutxeen datan, tabakoa saltzen. Orduan, horre hipokresi handi bat ikustet. Ze horre tabako saltzaiek galdu dute, ez bakarrik tabernariek. Hor zigarro elektronikoekaz da egin zan saiakera bat, bai horrek ez zuen eukin ez da arrakastan dirik. Hoi ni behin probatu nuen eta hori niretako tonteri bat dela. Ez beste baneat, jendia azten dena hori erretzen bine, bueno, ni... Zuek ikusten dozue, jentia? Baten bat, hola ikusten duzuen,
erretzea utzi nahi behar iman duzu, seku utzi eta beste gaineko bi zigarro erre, unin, do zigarro bat erre, inia pakete bat pasa erretzen dute unin. Erretzen zu? Bai, eta de repente bi zigarro unin, nahi dut ez erre, bi doiru zigarro. Ez kontrolatzea lortzen bazu, hobe? Ez, fumadore. Nik erretzen ditut bi, asten bi zigarro. Asten bi zigarro? Astean bi zigarro. Eta ez bana izatatzen batez. Nire gustatuko letzaideke, egunen lau zigarro erretzea. Azkenin, zebeste zigarro erretzen duzu gustura. Kafe ondokoa, gozaldu ondokoa, bazkaldu ondokoa eta faldo ondokoa, ez? Baina beste zer dia? Bestia ez dakit. Bizio puro. Bizio. Zuretzako adibidez, zigarro bat ezin baduzu erre, larun bat gabetan lagunekin urtetan dozunin, ez da bardina. Ez da bardina. Ez da bardina. Bai, non betetzen da lege hori, tabernetan uste dut azkenean jente asko erretzen Bai dagoela. aitortu bida erretzie txarra dela. Bai. Oba da, ez erre. Baina gu gaztetan hartu bainun, askok behintzet, oitura hori, lagunekin ja urtetan danien, zigarro bat erobi, batez be urtetan dugunien, afeitzen dugunien, erretzi. Horri, holan debekue jartzie, neu bintzet ez dut ondo topetan. Ez, baina, arauak sartzen dira, errespetua faltatzen da momentuan, eta batzuk abusatzen badue, eta eozien lokutan berdin bali mazteie, beraiek erretzaile dielako, aldamenekoain molestatzea, orduan sartu berra dago araua, ze pasiboak ez sufritu. Hori da problema. Elege bat atera izen, ez? Ostatu baten, daule ezin duzu zona bat egin erretzen duen jendeen dako da, hor sartzen atzinen, ez? Jende asko eta asko, jatetxe asko ditzituen erreformak, eta hortik irulau hilate burun, fuera, debekatua total. Bai, hori txarko egin. Bai, jende asko, iruñe eta... Pape perspektiba barik egiteko legie, zelan etorri aranjuen, ero, intxabia zen gauza batzuk, lehenengo tabernak derrigortu, lurzail bat erretzaileetzako eta gero dana debekatu, oin junteza zintxarritik, azeratik, eta aurkitzen duzuz taberna guztien aurrien jente pilo bat erreten. Eta barruen be, bai. Alde honak eba ditu, ambientea ekarri du kalea. Negune, jendeak kale neotea, terrazak orain borborre oten dia, bere alde honak eba ditu. Bai, bizilagunak igual ez hain posible. Leku etxietan eta aurrak eta balima daude eta, ni hori ongi ikustu dut ez, bilo. Ez dakit, ordu bat jarri, ez dakit, gabeko 10 eta 11 antzin, 12 urteko aurrat ez dira biltzen. Eta hortik antzin, nahi duna erre eteke, azkenin legiak dute. Baina hori, tabernako guzabak erabaki behiko leukek, ez dok? Beriedok, tabernie beriedok, berak erabaki behiko leukek, nire etxian errelike, ero ezilik erre. Berak inpuestu batzuk paetan esak, nik hori hasieratik esan ez joan, nire etxien nok errebideuen ala ez, nok erabaki bizok. Bai, badago lege bat ere, aurran parke bat balima dago, ez dakit zemazte diren, 300 metro edo. Muga batetik aurrea ez dira. Ez izin kerre. Bai, nire txotik atetu nire balkoiera, dut 1 metrora, orduan zen, nire etxin ere ezin dut erre? Bai, baina, handi galdemenetik pastan dizan kotxi zer, debekatu inbizaki handi pasari ez. Baina da sentido komun, dana bezala, parken ez bada umeik, noski banku baten zuk erretzen, ez diozu inorri kaltiken. Parkea, umez beteta balin badago, jarriko kolumpion umeikea botatzen, hori argi dago. Baina horrek faiatzen du momentutik borduan arauak egin behar dira. Baina, futbol zelai baten, ondoko hori, esan ezkio, ipartzen duzu ni erretzea? Ez da leku etxi bat, haizea gora doa, eta niz dut, legatak egia ez dakite zein, eta, dirua, hori diretako da dirua. Hala nola, diru ebiltzea, leku batzutan okorra da, kalean ezin darre, Nova Yorken, kale askotan, parke askotan, ezin darre. Nova Yorken hori holan bada, onabe lasterretan. Etorrikoa, laiztear urte batzutan. Ja urtiek gutzako ja.